Kaixo guztioi, gaurko Ibartarrak sarean saioa, Leire Gomez dugu gurekin. Kaixo, Leire? Kaixo. Ondo urduri. Bueno, lehenik eta behin, Instagram eta TikToken ari zara orain edukia sortzen, nola zara eduki sortzaile gisa? Beti gustatu jata hori grabatzia, argazkiak da hori dana, eta ni beti zaila pertsona oso inseguro bat, eta orduan esan egun baten pegira. Niri gustatzen jata, enbiadot, eta egun batetik bastera izan, Instagramen bai gotzen ditun argazki batzuk daulan, baina gero ja, bideotara pasau bian naiz, ikusten dituen jendeak ja Instagram, osea TikToken, eta esan eban, eske, hasin bian naiz, posikitzen bajata, osea, bai. Zorion txu, itxen zaitxu. Bai, asko, bai. Zenba denbora zoia edukiak sortzen? Pixkat gabonak baino lehen esango nuke, bai, hor, bai. Bueno, gutxi, baina... Gutxi, bai, oso gutxi. Ez dakien nahi nola azalduko sortzasun? Ze eduki mota sortzen duzun, zein egurekin? Zaila iruditzen zaize, pasan egunean justo nire amamakin neguan kalian, eta neska bat geldiun sostan, eta nire amamak ez daki eser. Eta, ¿qué haces, Tani? Amama, es que ez dakit, o sea, ez dakit nola azaldu, igotzen ditut bideo batzu. Ja, pero de qué? Yo, es que, noia denda batera da gustatzen jata, grabatzen dut. Noia restaurante batera da gustatzen jata, jatetxia, bai. Olako gauzak ez dakit, niri gustatzen jatan gauza konpartitzea, eta beste bateri interesatzen jako, gordetzia, konpartitzea, jendeak ikustia, ez dakit, nire bizitza ez dala, ez dakit. Gustatzen zait konpartitzia gauzak, bai. Moda kontuak ere bai. Bai, asko gustatzen zait moda, bai. Bideotan asko ikusten da. Bai, eta hain ja, hasi naiz bai euskara zitzen, ze ikusi dut jende asko dela euskara zitzen, eta niri gustauko jatan bai, nire egunen ototasunean, nabarmena da gaztelera, eta hori aldatzea nahi dut, eta baita ere, kontinua izatea euskara, ze nire ustez, modako ezer ez dago, osea, bai dauz, baina hori hasi gara irtetzen, eta hori niretzat oso garrantzitsua da, azkenean, Euskal Herrian bizi gara, niretzat Euskal Herria ulertzen dut nire modura eta hasi naiz euskara zitzen eta bai oso arrona bortazu bai. Eduki sortzaileak ematen dago Euskal Herrian modu batekoak bakarrik izan behar diala, ogal hortik ere... Bai, begira, hori bai pentsatzen dut. Batzutan gauzen kasi jauzta izatea modu batera eta niretzat pixka taldentzen naiz, orduan zaila hitzen jata, bide bat igo behar dutenean, igual, gehiago pegatzen da gaztelera zitxia, baina nik euskaraz nahi dutin. Orduan, nahu hor pixkat como en krisis, ez dakit nola esan, bai. Hizkuntzaz gain, bestelako erronkak ere baditxozu? Ez dakit. Batzutan igual, lotxa asko dakat, ez dirudi, baina bai, eta... Ez dakit, asko oso inseguro naiz, lehen esan dut, eta beste pertsonak ze pentsatzen duten nitaz, por desgracia, asko importazio bai, eta zaila itzen zaite hori gestionatzea. Nik ikusten dut bai, sare sozialetan, gorputzez normatibak danak diala, eta oin diok ez naiz hasinik grabatzen asko daulan, ze hori, inseguridade asko dazkat, baina bai nahi dut, gorputzez normatiboak bai, sare sozialetan ikustea, danak, gorputza dira, eta gustauko jatan hori bai. Eske oin diok dakat, como, fiskat krisis existenzial, ez dakit segigo daulan, baina hori nahi dut, nire kanalan, puntu bat izatea. Komunikazioko arlotik bai gustauko jatan, politika bai asko gustatzen zait, da hortik bideratzea bai asko gustatzen jata, Eneko Ramonek super ondo ditzen da, me encanta, soy super fan, eta ez hainbeste igual, porque ez naiz ikusten ere buru haulan, baina bai komunikazioaren adar batzuk ikustea gustako jantan pixkat informatiboa izatea. Zelako feedbacka jaso dozu, bai gertuko eta ez hain gertuko jendeakin? Ona? Esango nuke ona, nire familian da lagunen artean oso ona, gustatzen zaila asko egiten dutena. Gero bai, ez dakit, batzutan, bai, igual jendeari esaio gustatzen, o ez dakit, baina batzutan kalian igual bai igartzen dut, jendea begiratzen, begiratzen da normala da, baina oso ondo bai, egia esan, generalian oso ondo, bai. Bai, azkenik, zeo zer esan behar baldin bazenon, azken mezu bat esan behar baldin bazenon? Naturala izatea, eta hastia, ustia alde batian inseguridadiak sepentsako duten dana, eta
posik itzen bajatzu, horrela jarraitzia. Bai, hori izango nuke. Oso ondo leire, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, agur. Agur.